garunen segmentazioa egiten dugu automatikoki eta horren ondorioz jakin dezakegu pertsona baten gaixotasuna nola evoluzionatu duen. Programak egiten duena da, hartzen dugu irudi bat eta esaten digu ze elementu dauden irudi horretan. Normalean adibidez Googleen sartu dezakegu Volkswagen Golf eta bai ateratzen digula Volkswagen Golf baten irudia. Baina sartzen baldin badugu irudi hori bilatzailean, berak ez digu esango hori Volkswagen Golf bat dela. Eta guk egiten duguna da hori bera. Irudia eman da, esatea ze elementu dauden irudi horretan. Gure programa badauka oinarri matematikoa eta horren bidez saiatzen gara bilatzen tumorea zehatz-mehatz non dagoen eta ze tamaina daukan. Hori ez da gauza erraza, zeren irudietan guk normalean ikusten dugula non hasten den eta non bukatzen den tumorea, edo baino gehiago medikuek badakite, baina hori ordenagailuan sartzen duzunean ez dago garbi non bukatzen den tumorea eta non hasten den beste zatia. Gure programa saiatzen da pixel horiek ongi sailkatzen. Pixel bat harago edo ontzago joatea izan daiteke gero mediku batek ebakuntza egiten duenean oso garrantzitsua da ongi esatea pixel bakoitza zeri dagokion.